Txapaz, sartu zuk orain eskuak kaxa magikoan. Baina kontuz, agian krokodilo ateako zaizu. Bai, bibote duna eta zapata handia. Ea. Ez dakit krokodiloa den, baina hortz ugari ditu, txuriak eta beltzak. Hortzak teklak dirata. Zure esku soinua atera duzu. Kontxoli de mantri. Eta kaxa magikoa zure esku soinuarena da. Orain badakizue nire sekretua zein den. Benetako magia zure esku soinuaren tekletan dago? Hala da, bai. Milaka kanta eta abentura dituzte gordeta. Edonon eta edonoiz salto eta egan egiteko prest. Haizeak zabaltzen ditugu, batera eta bestera.